Eskola baten hezkuntza proiektuak jasotzen dau zeintzu diren eskola horren asmoak hezkuntza mailan. Gure ikastolan, Arizmendi ikastolan, hezkuntza proiektuak daukan muinean ikaslea bera. Ikaslea ulertzen dugulako protagonista izan behar dela bere hezkuntzan eta bere nortasunaren garapenean. Sinesten dugu ikasleak potentzialitate batzu ditula eta ikastolak egingo duena da lagundu horiek garatzen. Baina nortasun horren garapenean eragin zuzena dauka baita ere identitate kolektiboa. Hau da, ze testu inguruan hezitzen gara. Gure kasuan bat egiten dugu gure izaerarik ezaugarriekin. Gara ikastola bat eta gara kooperatiba bat. Beraz, horrek esan nahi duena da, gu landuko duguna, gurea egingo dugula, eredu propio bat izateagatik euskal kultura mantentzea eta iraunaraztea. Era berean, lan egiteko modu berezi bat edukiko dugu, hau da, helburu amankomunak dauzkaten lan egiteko moduak. Guzti hau nahi dugu bailarara zabalik eta mundura zabalik egitea. Noski honek ekartzen dozkuna da, eskatzen dozkuna, bai ikastola eta bai kooperatiba identitate kolektibo moduaz lantzeko, autoeraketaren eta lankidetzaren baloreak nagusi izatea, ikastola eta kooperatiben ezaugarri moduan. Baina hauek eskatzen dozkue kontuan hartzea, ezberdinen zaretela, beraz aniztasunean hezi behar dugula, eta era berean berdintasunean, eskubide berdinak dituzuelako guztiok. Baldin bagoiaz ikustera zer den autoeraketan hezitzea edo lankidetzan hezitzea edo aniztasuna kontuan hartzea, honek dakarrena da gu zueikin egunerokotasunean geletan landu egin behar ditugula. Autoeraketarako zer da beharrezkoa? Autonomia lantzea, zuen kabuz lan egitea, zuen autoestima lantzea, gustora egotea, pozik zuen izaerarekin, ezagutzea, autoezagutza, landu egin behar dugu benetan autoeraketa hori lontzeko, eta baita ere jakitea autorregulatzen, hau da, zer egin behar dugun hobekuntza horiek bideratzeko. Guzti hauek sormenarekin, sormena kreatibidade importantea da, baina besteekin batera lankidetzan esan dugu, beraz lankidetza garatzeko beharrezko izango dugu errespetua, elkartasuna, borondatea gauzak egiteko, konpromesu soziala besteekin beharrezkoak izango dira. Eta ikastolak hauek gauzatu alizateko eremu batzuk jarri ditu zuen eskura. Basara, kulturgunea, bizikidetza, kulturartekotasuna, IDZ, iraunkortasuna, ISPRO, elkartrukeak, IKT eta ekintzailetasuna. Ikastola bat eta kooperatiba garen heinean, guzti hauek nola pentsatzen dugu, nola egiten dugu, elkarrekin, familiarekin kontatuta, ikasleekin eta adinaren araberan esparru ezberdinak emanez partaidetzarako, irakasleak eta langileak. Eta guzti honekin, 5 konpetentziak lantzen ditugu, ikusi dozuenez, norbera izaten ikasten zoiezie, elkarrekin bizitzen ikasten, komunikatzen ikasten dozue, ekiten eta egiten ikasten dozue, eta bukatzeko ikasten eta pentsatzen ikasten dozue. Eta bukatzeko, esatia, hau dela Arizmendiren, hau da, gure hezkuntza proiektua. Gure hezkuntza proiektua denez, guk bat egiten dugu berarekin, baina oso garrantzitsua ikusten dugu zuek ere hau ezagutzea eta kontzienteak izatea. Modu horretan, bakar horretan, egingo dugulako